Bueno, soño probak inditxugu, ezagutzen ditxugu bikotiak, eta hemen daukago baia, lehenengo bikotia prest, eren fandango eta reina reina itxeko. Aurrera ba, Julen Murgiondo eta Saioa Galarraga Bergararrak. Txalo bero bat ere! Saioa eta Julenek atxedentxo hartzen dabeen bitxartian, urrengo bikotiei prestatzeko esango dut zau, Julen eta Nagoreri. Thank you.